Etxezarretan hiru habitat natural daukagu. Alde batetik errekartzean, altzadi kantauriarra daukagu, hektarea bat eta erdiko azalera hartzen dau, eta bueno, ba, errekartzean agertzen den baso naturala da, altza nagusitzen da bertan, eta bueno, ba, Arrasaten beste inun ez daukagun baso mota da, eta Debarro guztian zihar be, oso toki gutxitan kontserbatu den baso mota, azkenean ba, azpiegituran eraikuntza dala medio, ba, asko suntxitu den ekosistema bat dalako, ez? Eta gainera holan azaltzen daube Europako zuzentarauen arabera, bai, ba, direktiba baten arabera, ba, ba, lehentasunezko habitat mota bada, ba, kontserbatu beharrezkoa, eta Etxezarretan hori badaukagu. Bestalde batetik, Aristi kantauriarra daukagu, Aritzan nagusitzen da baso mota, 8 hektareako baso gazte bat da, baina bai daukagula, bueno, ba, hemengo baso potentziala, ba, Purtso Baia aurrera joan da, eta Purtso bat, ba, ba, ja badakigu norutza fangolitzaken hemengo basua, horren adibide moduan. Eta azkenik badaukagu baso misto bat, hektarea bat eta erdikoa, eta bada Hosto Zabalen Purtso bat baso misto bat, eta Purtso bat transiziorako baso mistua. Aristi heldu batera evoluzionatzen fangosan baso mota bat. Ba, Etxezarretan azkenean potentzialtasun handia dauko bertako basua berreskuratzean alde. Azkenean 83 hektareako partzela handi bada, Gipuzkoa guztian eta Bizkaia guztia kontutan hartuta partzelak gehienak oso txikia dira, oso zatikatuta daudana. Eta partzela hau berezixa da horregatik, 83 hektarea daukolako. Etxezarreta Arrasateko herriarentzat opari eder bat da, opari zoragarri bat. Urrengo belanaldiak gozatuko dauenak gehixau seguruenik. Hirigunetik oso hurbil dagoen parke baso izugarri ederra da. Bere edaduragatik oso ezoikua dana gure lurraldian, 83 hektaria dira. Barruan lorategi botanikoa, historia handia, Aristia berreskuratuko dugu, euskaldun honi kurdan aretxa hemen Galzorian oso leku gutxitan dagoena. Etxezarreta azken finean, Etxezarretak asko edertu dau Arrasateko historia oin arte. Baina hemendik aurrera asko edertu bi dau Arrasateko etorkizuna. Bueno, ba, guk uste dugu aukera bat izan zala, ezta? Ba, bueno, ba, Besaide eta Naturzaindia eta hainbat eragile etorri ziren udalera, bueno, ba, entera uin ziela, ba, eremu hau salgai zegoala eta eremu honen, bueno, ba, balio apur bat mailan gainean jarritza eta ikusi izan, bueno, ba, herritik oso gertu dagoela, ba, hektare asko ziela, ba, ia 84 hektarea eta bueno, ba, aukera bat izan zitekeela kontutan edukitza gainera, bueno, ba, errestasun badagoela herri txikona etortzeko pasiatzera eta horrek be errezten dagoela jendia ona etortzera, ezta? Ta orduan bueno, ba, ba, pulmoi bat izan zitekeela herriarentzako ere bai. Ni Arrasate eta Bergara artien buelta desente itxeitzut eta halako baten San Prudentzio aldetik konturatu nintzen pinu dixa botatzen ebitziela. Pinu dixa gainera, Etxezarre eta eremua salakuan ba, udaletxekin harremanetan jarri eta efektibamente hori hola zala konturatu gina. Besaide Mendizale kartian ingo zen taldia, orduen beste ardatz batzuk finkatuta geneuzkan, baina konturatu ginen ba, ardatze importantiena bihurtu izala Etxezarre eta herrirako lortzia. Horretarako hasi ginean, beste eragile batzukin harremanetan, Naturzaindia izen da, horret, bueno, kontu honetan bidelagun ezinbestekua, eta gero udaletxeakin, Jabiekin, ze propietario komunitate bada hau, lehen jabezana, foru aldundia, baso elkartiak eta abar, eta urte asko pasa hostian ba, lortu da hau herrirako lortzia. Ezagutu beten hasiera hori 2015-eko urtea maieran izen zen, konturatu ba, urte batzu pasau dela hau gauzatu arte. Bueno, ba, ereskuntzaren prozesua izan zen oso luzia,
kontutan eukita, bueno, ba, eremuaren jabetza anitza zela, hau da, bueno, ba, senide batzuena zela, baina hainbat pertsona zeudela implikatuak, kontutan eukitza beste interesatu batzuk ere bazeuskala eremu honek, eta bueno, ba, horrazkenean ba, negoziaketa bat egon zen, bere garaian ere ausalgai egon zen, beste balio batekin, eta bueno, ba, horrek ekarri zuen negoziaketa prozesua izatea luzea, baina prozesu horretan ere eragileek lagundu egin zuten, eta azkenean bueno, ba, familiarekin ere akordio batetara iristea lortu genuen, gero hemen ere pinudi batzuk zeuden, pinudi horrek pota egin behar ziren, hau da, bueno, euki zituen hainbat ertz, honen erosketak, baina azkenean bueno, ba, danok akordio batera bueno, ba, ailegatzea lortu genuen, eta gaur egun, bueno, ba, ja publikoa da eremua, posgarrixa da, herriarena da, eta hemen gaude. Ba, balorazio guztiz positiboa. Etorri ginen gaiteruekin talde bat, Arratsatetik kalejiran, eta jende pila bat bildu ginen ja biterin, baina ja gero be kalejiran txiar be, jendia gehitzen joan zan, eta hemen ba, esto jende pila agertzen agertzen jarretxu gabe. Eta hor eroskiko rotondan be, etorri zien gero mendizaliak, eta beste 50 pertsona edo, eta azkenean ona etxizarretara ba, 100 pertsona batu ginen. Eta ja ekitaldixea hasita zauela be, bueno, hor bertzolarixekin, txalapartarixekin oso politxe izan zen, eta latabe jendia jarraitzen zauen heltzen eta heltzen, eta bueno, gero jolasak egon ziren, musika eman aldi xabe zoragarri izan zen, eta hemen ba, danok usto gozatu gauela goizpasa horrekin, eguraldi honian, eta bueno, gu geratzen gara purtxo ba, jendiak babesten dagoela proiektu hau, interesa erakutsi dagoelako, eta bueno, ba, olako egitasmoekin ados dagoela, gu horrekin geratzen gara, eta ba, balorazio positiboa guztiz. Ba, aurreko uzpen guztiak gainditu zauela. Gure batzuen ustetan hau altxor hau herrirako ba zoragarria eta etorkizuna begire balio handiko kontue da, baina ez ginun pentsetan hasiera honetan jendiak edukiko zauen etxezarretarako gogo hori, ez? Apur bat guri apostu izen zen. Zagotzuten moduen, etorkizun horako, hau, altxorra hundi bada, herrigako. Baina jendia konturatu gara, ba, txezarreta ikur badala Arrasateko herrizan. Eta egun horretan islatu zen jende asko etorri zen, ekintzak izen ziren ba, ezberdin eta politxak, eta bueno, ba, arrakasta totala izen zen. Ba, etxezarretako etorkizuna irudikatzen dut, bioaniztasunan aldeko konserbazio proiektu handi bat bezala. Hemen bertako basuan aldeko ba, ekintza konkretuak eginez, ba, berezko aristixa berreskuratuko dela irudikatzen dut. Bestalde batetik, ba, erabilera publikorako ingurua ba, atontzia, ez? Alde batetik lorate gisa ba, erabiltzeko bezala jartzia, eta bestalde batetik ba basoan zier be bai ba ibilbide batzuk antolatzea bere panel informazio panelekin eta azkenean ba ingurumen hezkuntzarako be baliabide bezala eta azkenean ba jendiak ona ba naturaz gozatzera eta etortzeko toki paregabe bezala irudikatzen dut. Etxezarreta Arrasaterrondako bueno arro egoteko leku berezi bat izango da hemendik aurrera. Baina iruitze jabe bai Debagoien handako izen aldala be bai ikurrero referente. Geografikoki Debagoiena erditxan da, lorategi botaniko izugarri ederra, bihurtu aldana pentsau, interpretazio zentro bat, Debagoieneko natura interpretazio zentro bat, Demagun. Basko Navarro osana bertati pasatzen da. Honek Lizarrakin lotzen gaitxu eta etorkizun baten seguronik kostakin, Debakin. Lizarra Donejakoekin lotze usku. Ba, irudikatzen dut hemen etorkizun baten Europako jentia. Gure herrixa ezauketan, hemendik igarotzen, ezautzuten moruan, etxezarreta historia handiko lekua da. Baina etorkizuna handixagoa daukon lekua beba da. Potentzialidade handiko lekua. Eta potentzialidade horrek ba, apur bat garatzen ikusten dut etorkizuna. Bueno, ba, ikusten dugu hemen berreskuraketa lan bat egiteke dagoela eta batez ere, bueno, ba, egin zan, orain dela aste pare bat, bueno, ba, eremua ezagutzeko eta eremu hau balioan jartzeko ekitaldi bat,
pentsatzen dugu elako ekitaldiak egin behar diezela, zen naiz eta, bueno, ba, jende baten gana iritsi garen, orain diokan, bueno, ba, herritar askok ez dute ezagutzen, ez dakite, eremua publikoa dela, udalak eremua berosi duela, eta, bueno, hor ikusten dugu ibilbide bat egiteko dagola. Baina esan bezala, bueno, ba, base uste dugu oso ona dela, hemen dauzkagu ja lurrak, hau ja, bueno, herriarena da, eta hemendik aurrera ja tokatzen jaku lan egitea.